Gaurkoan, Talesen teoremak zer dioen eta nola aplikatzen den ikasiko dugu. Talesen teorema zer den ikasi aurretik, antzekoak izateak zer esan nahi duen jakitea ezinbestekoa da. Bi gorputz antzekoak dira, neurri desberdinekoak izan da ere, forma berdina badute. Hori horrela izateko, aldeek proportzionalak izan behar dute. Triangeluetan ere gauza berdina gertatzen da. Ondorioz, triangeluak antzekoak diren edo ez jakiteko, honako bi baldintza hauek bete beharko dituzte. Batetik, aldeak proportzionalak izatea. Horretarako, hemen daukagun formula hau erabil genezake. Zer esan nahi du honek? Adibideko hiruki hauek kontutan hartuko bagenitu, argi daukagu triangelu hauek forma berdina dutela, baina antzekoak diren edo ez jakiteko, bere aldeak proportzionalak diren edo ez ikusiko dugu hasteko. Hori nola egiten da? Posizio berdinean dauden aldeak proportzionalak diren edo ez ikusi beharko dugu. Posizio berdinean daude esaterako A eta A' aldeak. Beraz, hauen neurrien arteko zatiketa egingo genuke. Honek balio bat emango liguke. B eta B' aldeak ere posizio berdinean daude. Horregatik, B zati B' ere zatituko genituzke. Honek balio bat emango liguke. Eta berdina egingo genuke C eta C' aldeekin posizio berdinean daudelako. C zati C'. Honek balio bat emango liguke. Hiru balio hauek berdinak direnean, aldeak proportzionalak direla ziurtatu genezake. Hiru balio hauetako bat desberdina denean, aldeak ez dira proportzionalak. Eta ondorioz, triangeluak ez dira antzekoak. Hiru balio berdin hauei, antzekotasun arrazoia deitzen zaio. Eta R letraz adierazten da. Behin aldeak proportzionalak direla ziurtatu dugunean, triangeluen barneangeluak berdinak direla urrenez urren ikusi beharko genuke. Hau da, A angelua eta A' angelua, posizio berdinean dauden bi angeluak, berdinak izan beharko lukete. B eta B' ere posizio berdinean daudenez, berdinak izan beharko lukete. Eta C eta C' angeluak ere, berdinak izan beharko lukete. Bi baldintza hauek betetzen diren kasutan, triangeluak antzekoak izango dira. Honako adibide honetako bi triangeluak antzekoak diren edo ez ikusiko dugu. Esan dugunez, lehenik aldeak proportzionalak direla ziurtatu beharko dugu. Horretarako, posizio berdinean dauden aldeak proportzionalak diren edo ez ikusiko dugu. Posizio berdinean daude esaterako BC aldea eta B' C' aldea. Horregatik, hauen neurriak zatituko genituzke. 5 zati 10. Honen emaitza 0,5 da. Orain, berdina egingo genuke A, C alde hauekin. Posizio berdinean daudenez, 3 zati 6 eraiketa egingo genuke. Honen emaitza ere 0,5 da. Posizio berdinean dauden beste bi aldeak AB eta A', B' dira. Horregatik, 2 zati 4 eraiketa egingo genuke. Honen emaitza ere 0,5 da. Oraintxe ikusi dugun moduan, hemen lortzen ditugun balioak berdinak direnetan, triangeluen aldeak proportzionalak direla ziurtatu genezake. Zatiketa guztietan lortzen dugun zenbaki horri arrazoia deitzen zaio. R berdin 0,5 izango da. Eta honekin zer ondorioztatu genezake? Kasu honetan, triangelu bat bestaren erdia dela esango genuke. Behin aldeak proportzionalak direla ziurtatu dugunean, barne angeluak berdinak direla ikusiko dugu. A eta A' angeluak berdinak dira? Bai. B eta B' angeluak berdinak dira? Bai. Eta C eta C' angeluak berdinak dira? Bai. Horregatik, aldeak proportzionalak direnez eta angeluak berdinak direnez, bi triangelu hauek antzekoak direla esango genuke.
Talesen teoreman honako hau zehazten da. Triangelu baten edozein alderekiko paraleloa den zuzena marrazten bada, jatorrizko triangeluaren antzekoa den triangelu bat lortzen da. Hemen, jatorrizko triangelua izango genuke. Eta aldearen paraleloa irudikatuta, beste triangelu txikiago bat lortuko genuke. Talesek dio, horrela izan da, bi triangelu horiek, jatorrizkoa eta txikiagoa den hori, antzekoak diren triangeluak izango direla. Aipatutakoa horrela izango da edozein alderen paraleloa irudikatzen badugu. Kasu guztietan, triangelu handia eta txikia antzekoak izango dira. Hiru kasu hauetan, triangeluak tales posizioan daudela esaten da. Eta horrek zer esan nahi du? Batetik, angelu komun bat dutela bi triangeluek, lehenengo kasuan angelu hauxe konpartitzen dute, bigarren kasuan honako angelu hau konpartitzen dute, eta azkeneko kasuan angelu komuna honako hau izango da. Eta bestetik, angelu komun horren aurrez aurreko bi aldeak paraleloak direla. Angelu komuna hau bada, aurrez aurre dituen bi aldeak paraleloak dira. Bigarren kasuan ere, angelu komuna hau dela esan dugu, aurrez aurre dituen bi aldeak paraleloak dira. Eta azkeneko kasuan ere, komuna den angelua hau bada, aurrez aurre dituen bi alde hauek paraleloak dira. Horregatik, triangelu hauek tales posizioan daudela esango genuke. Eta bestetik, antzekoak direnez, aurrez aipatutako ezaugarriak beteko dituzte. Barne angeluak berdinak izango dira, posizio berdinean dauden barne angeluak berdinak izango dira, eta posizio berdinean dauden aldeak antzekotasun arrazoi berdina izango dute. Talesen teoremak honako hau ere badio. A, B eta C zuzenak paraleloak badira, A, B eta C zuzenak paraleloak badira, eta R eta S bi zuzen ebakitzen badituzte, R zuzena eta S zuzena ebakitzen badituzte, mugatzen eta zehazten dituzten zuzenki horiek, zuzenkiak honako hauek dira, proportzionalak dira. Beraz, AB zuzenkia zati BC zuzenkia, A', B' zuzenkia zati B', C' zuzenkia izan beharko litzateke. Bi balio hauek berdinak izan beharko lukete. Ikasitakoa lantzeko honako adibide hau garatuko dugu. Triangelu hauek tales posizioan daude. Beraz, antzekotasun irizpideak jarraituz, jarduera ebatziko dugu. Hemen, triangelua handia daukagu, A, B, C triangelua. Hemen azpian, aparte jarrita daukagu. AC aldearen neurria 10 zentimetro da. AB aldearen neurria ez dakigu, eta BC aldearen neurria ere ez dakigu. Bestetik, BC aldearekiko paraleloa den B', C' aldea daukagu, eta honekin A angelu komuna duten bi triangelu dauzkagu hemen. Triangelu txikia hemen azpian irudikatu dugu. A, C' aldea 6 zentimetrotakoa da, eta B', C' aldea 5,6 zentimetrotakoa da. A, B' aldea ez dugu ezagutzen. Datu hauek eskuartean izan da, antzekotasun irizpideak jarraituko ditugu. Horretarako, posizio berdinean dauden aldeak zatituz, arrazoia berdina den edo ez ikusiko dugu. Kasu honetan, AB aldea eta A, B' aldea posizio berdinean badaude ere, daturik ez daukagunez, beste bi aldeen neurriak erabiliko ditugu antzekotasun irizpideak aplikatzeko orduan. Badakigu, AC' eta AC aldeak posizio berdinean daudela. Horregatik, 6 zati 10 egingo genuke.
Bestetik, B''C' aldeak eta BC aldeak posizio berdinean daude, eta horregatik 5,6 zati alde ez ezagun honen neurria egin beharko genuke. Jarduera honen ebazpenean ez ezagun badaukagu, eta ondorioz ez ezaguna askatzea izango da jarduera honen helburua. BC aldearen neurria lortuko genuke, bi arrazoiak berdinak izateko, eta ondorioz bi triangeluak antzekoak izateko. BC aldea askatuz, lehenengo mailako ekuazio baten moduan BC bakanduko genuke, emaitza 9,33 zentimetro da. Horrek zer esan nahi du? BC aldearen neurria 9,33 zentimetro bada, bi triangeluak antzekoak izango direla. Aldiz, BC aldearen neurria ez balitz 9,33 izango, bi triangelu hauek ez lirateke antzekoak izango. Bideo honetan ikasitakoa lantzeko, honako adibide hau garatuko dugu. Triangelu hauek, tales posizioan daudenez, antzekotasun irizpideak baliatuz, jarduera ebatziko dugu. Adibideko bi triangeluak banatuta irudikatu ditut. Triangelu handia, A, B, C triangeluko neurriak bertan kokatu ditugu. AB aldeak 8,4 zentimetro neurtzen ditu. A, C aldeak 6 gehi 12, 18 zentimetro neurtzen ditu, eta BC aldeak 4,8 zentimetro gehi EC aldeak neurtuko lukeena neurtuko luke. Bestetik, CDE triangelu txikia daukagu. CD aldeak 12 zentimetro neurtzen ditu, CE aldeak ez dakigu zenbat neurtzen duen, eta DE aldeak ere ez dakigu zenbat neurtzen duen. Triangelu honetan bi neurri ez ezagunak direnez, antzekotasun irizpidea binaka aplikatuko dugu. Hasteko, AB aldea eta DE aldea posizio berdinean daude. Horregatik, hauen arteko zatiketa planteatuko dugu. 8,4 zentimetro zati DE aldea. Bestetik, AC aldea eta DC aldea posizio berdinean daude. Eta horregatik, 18 zati 12 planteatuko genuke. Kasu honetan, aurreko adibidean bezala, DE aldearen balioa zein den kalkulatu beharko dugu. Eta horretarako, DE aldearen neurria bakandu egin beharko dugu. Honen emaitza 5,6 zentimetro izango da. Orain, EC aldearen neurria zein den kalkulatuko dugu, bi hirukiak proportzionalak edo antzekoak izan daitezen. Horretarako, adibidez, AC aldea eta DC aldea posizio berdinean daudenez, 18 zati 12 planteatuko genuke, eta bestetik, BC aldea eta EC aldea posizio berdinean daudenez, zatiki moduan planteatuko genuke. 4,8 gehi EC, zati EC. Adibide honetan ere, ez ezagun bakar bat daukagu askatzeko. Hau, lehenengo mailako ekuazio batean egingo genuken moduan, EC aldagaia bakandu egin beharko dugu. Hemen zatitzen daukagun EC beste aldera bidertzen pasako genuke, eta berdina egingo dugu 12 honekin. 12a, 4,8rekin bidertzean 57,6 lortuko genuke, gehi 12 bider EC. EC guztiak berdintzaren alde batera eramango genituzke, 18ken 12, 6 EC, berdin 57,6. Azkenik, EC aldagaia bakarrik usteko, bidertzen daukagun 6 hau beste aldera zatitzen pasako genuke, eta ondorioz EC-ren balioa 9,6 zentimetro dela ikus genezake. Adibide honetan, badakigu DE aldeak 5,6 zentimetro neurtzen baditu eta EC aldeak 9,6 zentimetro neurtzen baditu, bi triangelu hauek antzeko triangeluak izango direla. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.